Gernika-Lomoko udalak Foruen plazako eta inguruko Gabon argiteria pizteko ekitaldia burutu du. Ziortza Bilbao kultura zinegotziak hartu du hitza ekitaldian eta txokolatea egonda denentzako. Jakindari zuen urrengo zapatuan ordu batetan Santa Luziako Jesusen jaiotza zabalduko dara. Egun berean bertan zapatuan lorategietan okiko dugu argien piztuera zeiterrietan. Eta gozatu argien piztuera honetan, zentroan, txokolatea dekozue guztientzako, eta jai zoriontzua pasatu eta disfrute piloa. Eta jakindari zuen argien piztuera Noeliak egingo dugu, Noelia Ziorna dugu auton merkate elkartu lehendakaria eta jalo bero bat berari.